Borbor podcastak. Zer gertatzen da gure gorputza eta burua edo izateko zein egoteko modua ez datozenean bat? Noraino gorpuzten du generoak gorputza eta gorputzak generoa? Horretaz guztiaz ariko gara Borbor podcast atal honetan. Eta esan bezala, lokatz, putzu, hauetan salto egiteko hementze da bukagu gurekin, Ira Pereiro, kaixo? Kaixo, Zer moduz? Ondo, gustora. Lehenbiziko galdera, jende guztiari gonbidatu guztiei egiten dieguna da. Nor da Ira? Bueno, galdera ez da inerreza erantzuteko nik uste, baina horrela oinarrian, Aiaraldeako 30 urteko gazte bat, pentsatu nahi dut gaztea naizela oraindik, hemen eskualdean egonaz bizitza osoan, eta, profesionalki enfokatzen badugu galdera, hezkuntza hildotik ibili naiz beti lanean, bai eskoletan baita kokorikoren kasunetan hezkuntza hildoan eta bar. Eta gero militantzia aldetik adibidez, beti mugitu izan naiz feminismoaren esparru horietan, ez dakit, festasalea, lagunekin egoteko prez beti, eta ez dakit, kirola ere gustuko dut, hori ere nire bizitza nahiko zentrala dela esango nuke. Eta euskalduna, ez dakit zerbait usten dudan tinteroan, baina aterako dira beste gaitut. Seguru bainetz, baina bakoitzak bere historioa eta tinta ugari dituenez, horraino aurkezpentzoa aipatu dugu, gaurko gaia gorputza eta generoa dela, identitatea ere garatu egiten den zerbait delako, eta harin muturre horietan zuk ere baduzu esperientzia, hausnarketa eta lanketa handia egina eta urratsak ere eman da. Ondorioz, agian lehen nor den Ira galdetu dugu, nor zen Ira? Ez dakit, saia egiten zait pizka bat banatzea momentu ezberdinak izango balira bezala, ez? Askotan egiten dugu, ni txikitan nintzen ez dakiz zer, orain naiz ez dakiz zer, eta ona nire helburua hau da horretara tiratzen dugu askotan, baina egia esan da, berdin zait identitatearekin, genero identitatearekin lotuta, edo beste hainbat konturekin, igual da pizka bat hippia esango dudana, baina bada, bizitza garapen bat da, eta ez dago, nire ustez dago hainbeste, sortzeko momentu bat badago, ez? Como oso objektiboa dena, dela jaiotza, eta gero bukaera izango litzateke hiltzen zaren momentuan, eta horro erdian gertatzen den guztia, oso garapen bat da. Orduan ez daukat oso finkatuta nor zen, baina izan naiz aur nahiko zoriontzua, oso mugitua, inkietude pilo batekin, nera bezaroa ere oso aktiboa izan da, eta hor gertatu dira gaur hitz egingo dugun genero identitate horrekin gertatu dira gauza pilo bat, eta espero dut gertatuko direla, porque ez dut uste helmuga batera heldu naizenik, ni mucho menos, baina badaude gauzak hor, komentatzeko horren arira, nik uste. Ez dakit, esango nuke beti oroitzen dudan momentutik izan ditudala genero identitatearekin konflikto pilo bat, eta asko mugitu nauen zerbait izan dela. Txikia nintzenean, evidentemente, ez nintzen kontziente igual puntu hain teoriko edo politiko batetik gertatzen zenaz, baina konflikto pilo bat sortu izan dizkit beti, eta gaur egun nire enfokea askoz politikoa da, analizia egiten dut askoz gehiago gure kontekstu edo sistema honetan zer gertatzen den, eta horrek nola eragiten digun guri konkretuki. Gaur egun, ze irakurketa edo nola adieraziko zenuke edo azalduko zenuke zuretzako edo zure begitatik eta zure gorputzatik zer den genero identitatea, eta nola eragiten duen horrek pertsona baten egunerokoan? Zaila egiten zait, oraindik ez dut oso ondo ulertu, behitu eman dizkio dara bueltak zer den genero identitatea, bai daukadan argi dela eraikia izan den zerbait, guk gizaki moduan, eta azpimarratu nahi dut, gure kontekstu konkretu edo mendebaldean
modu batean bizitzen dugun eraiki dugun zerbait dela, sistema kapitalista, zizertero, arrazista, kapazitista, gordofobo eta bar honetan engranaje guztiek ondo funtzionatzeko sistemak daukan beste baliabide bat da genero identitatea. Eta horrek nola eragiten digun, argi dago, naiz eta eraikia izan, askotan pentsatzen dugu, hau eraikia bada, deseraikitzea ere badago, eta hori da gure helburua egin batean, baina horrek ez du esan nahi, eraikia izateak ez du esan nahi nire ustez konsekuentzia materialik ez dituen gure bizitzetan. Eta argi dago, transpertsonak gara horren gaur egun gainera oso eztabaida sutsua dago horren inguruan, ez? Baina transpertsonak gara horren adierazgarri nahiko potentea, baina nik uste dut transpertsonak ez diren pertsonerengan ere eragina duela genero identitateak, ze espektatiba sortzen diren pertsonengan ze genitalekin jaiotzen zaren ikusten dutenean, zer espero den zutaz, genero rolak, feminismoak lan asko egin du honen inguruan eta jarraitzen dugu hausnartzen horren inguruan, eta argi dago eragina dutela. Batez ere, nik uste, ze espektatiba dauden zure pertsonarengan jaiotzen zarenetik, eta horiek nola gorpuztu behar dituzun ere. Orduan, gorputzean zentratu ditzakegu problematika, baina nik uste dut asko zaratago doala, kasu horretan. Zer gertatzen da, transpertsona, egia da, garrantzitsua iruditzen zaidala ere azpimarratzea, transpertsona guztiek ez direla pasatzen gorputzarekin konflikto bat izatetik, eta ez dutela behar interbentzio medikorik, esperientzia bakoitza ezberdina da, baina zentratzen bagara gorputzarekin daukagun konflikto horretan, izango nuke, espektatiba horiek, genero rol horiek pasatzen direla, zer espero den egitea, edo nola izan behar zaren emakume edo gizon bezala, eta aparte nola gorpuztu behar duzun hori. Nik uste dut gure gorputzaren atal edo aspektu askok badaukatela genero eserri bat ere, eraikia dena, berdin zait bizarra, berdin zait titiak izatea, genitalak edo zer gauzak dauka generoa gaur egun, arropak, berdin dit. Eta horrek zergatik sortzen digun transpertsonoi deserosotasuna da, porque no vas a cumplir espektatiba horiekin, ez? Eta orduan, ni maskulinoa banaiz, baina X gorputz badaukat, eta horregatik zigortuko banau gizarteak, uste dut normala dela ulertzea, hori aldatzeko nahi bat edo desira bat egotea. Baina esango nuke ere, eta un lagunekin hitz egin dut askotan, cis pertsonengan ere gertatzen dela, esan nahi dut, emakume identifikatzen den pertsona bat eta horrela jaiotzatik horrela ulertu den pertsona batek erabakitzen duenean depilazioa egitea, ere da genero rol horiekin bat egiteko hartzen duzun erabaki bat edo gizarte presio horrengatik. Orduan, ea heltzen garen puntu horretara, ez? Eta orain dagoen feminismoen artean dagoen eztabaida horretan, sistema transfobo honek edo cisnorma honek eragiten digula bai transpertsonari, bai cispertsonari berdin behar. Generoaren araberako espektatibak, norberaren espektatiba eta behar edo desira propioetan azken finean eragina dutela. Aipatu duzu, trans pertsona zarela zein da uneotan, edo ze prozesutan, edo ze egoretan topatzen da ira? Beste galdera zail bat, eske galdera hauek oso komplikatuak dira. Beitu, nire esan bezala uste dut orain identifikatu dela, atzera begira txikitatik izan ditu dela genero identitatearekin konflikto pilo bat, egia da nera bezaroa bapatean bihurtzen dela gorputz aldatzen delako, espektatibak oraindik gorputzak sexualizatzen direlako askoz gehiago eta bar, konflikto horiek askotan gure esperientzietan handitzen direla, baina niri asko lagundu dit kutsu politiko edo diskurtsibo hori hartzea, nire burua ere lasaitzeko eta ulertzeko pizka bat gertatzen zitzaidan niri konkretuki. Duela urte batzuk hasi nintzen pizka bat hausnartzen, segatik sortzen zidan hainbesteko konfliktoa emakume bezala jendeak irakurtzea emakume moduan.
hortik tiraka, eta batez ere hasieran izan zen barne prozesua, eta asko kostatu zitzaidan verbalizatzea edo kanporatzea, sozializatzea, eta hori, esan behar dut, privilegiatu bat naizela, nire sarea nahiko erosoa delako zentzu horretan ere, eta beti feminismo alboain izan dudalako, eta niretzat hori izan dela, nire salbabidaz principala, baina zertara ni joan, hori txikitatik eta nera bezaron egon direla konflikto horiek, baina ja hausnartuta pizka bat helduagoan nintzenean, eta duela urte gutxi batzuetan, hasi nintzen analizatzen zergatik emakume bezala irakurri izanak hainbeste konflikto sortzen zidan. Orduan, nire prozesua eta super pertsonala da, porque bakoitzak bizitzen du bide hau modu batean, izan zen gehiago lehenengo ateratzea emakume identitate horretatik, batean geratu nintzen kriston bertigoarekin, porque atera naiz hemendik, baina ez dakit nora noan. Nire lehenengo instintoa izan zen, emakumeaz banaiz gizona izango naiz, orduan gizon trans bat izango naiz, eta batean konturatzen nintzen horri buelta asko eman ostean, ez nintzela ere identifikatzen gizon moduan. Nik uste dut hori izan dela saiena, porque gizartea cis norma baten baitan mugitzen bada, usten badizute atea hori pizka bat apurtzeko eta transasarela izateko izan behar da beti sistema binario baten barruan, eta logika da edo emakume edo gizona izan behar zarela. Eta, klaro, batean konturatu nintzen, ez nintzela identifikatzen ez bata, ez bestearekin. Orduan, ea segertatzen zen. Momentu batean lagun batek, pandemia garaian, pandemia garaia ere azpimarratzeko momentu bat da, porque batean geunden danak etxean bakarrik edo jendearekin, baina pentsatzeko denbora pilo bat izan genuen, eta barrura begiratzeko momentu oso potente izan zen, con lo bueno y con lo malo, eta lagun batek bidalizian batean artikulo bat pertsona ezbitarren inguruan. Pertsona ezbitarra izateak esan nahi du, esarela emakume ez gizon identifikatzen. Da, niretzat da bizka bat termino paraguas esaten dena, ez? Osa, hor barruan ere badaude pilo bat identitate ulertzeko modu ezberdin, baina batean irakurri nuela. Existitzen zela, ez? Emakume edo gizon ez izateko moduren bat, horrek lagundu zidan, izan zen ere salbabidaz potente bat, naiz eta gero txolopote horretan sartu nahi zenean ere, oraindik bidean nago eta nire burua ulertzeko prozesu oso luze baten barruan, baina behintzat badaukat helduleku bat identitateari dagokionez. Hori modu teorikoan edo, gero nire gorputzean gauza pilo bat pasatu dira, nik badakit identifikatuta nuen nire gorputzaren atal batzuekin beti izan dudala, ez nera baizaderotik batez ere konfliktoa, nire kasuan titiekin, ahots agudoarekin, ez dakit, beste gauza batzuekin, eta hasi nintzen investigatzen eta batez ere transpertsonekin saretzen eta informazioa biltzen, ea horri aurre egiteko ze modu zeuden. Nire kasuan topatu nituen alde batetik hormonazioaren aukera, nik ikusten dudanez nire burua transmaskulino moduan, nire kasuan testosteronaren autua hartu nuen, eta gero beste aldetik dago ebakuntzak egiteko aukera, errepikatzen dut, porque ez da mundu guztiak hartzen duen bidea, eta nire kasuan nik adibidez nire genitalekin ez daukat batereko konfliktorik, baina titiekin beti izan dudan, ez eta ikusi nuen ez aukera bat zela mastektomia egitea. Hasi nintzen investigatzen eta hori, autu hori hartu nuen, hartu nuenetik hori materializatu den arte, pasatu da denbora pilo, porque hor, nahi baduzu gero hitz egingo dugu horri buruz, baina ez da inerreza heltzea horretara, basikamente sistema medikoak ez duelako bermatzen, eta behar duen moduan, eta bar. Eta hori izango litzateke, baina izan dira, hausnarketa oso luzeak, ez dut uste nire helmuga hori denik, ez dut uste erabaki batzuk hartzeak esan nahi duenik bizitza osorako direnik, egia da ebakuntza batek, pentsatu behar duzu ondo, porque ebakuntza batek esan nahi du gauza batzuk bai izan daitezkela bizitza osorako, baina hormonazioaren kasuan
egin daiteke eta desegin nahi bezala, eta hori, dela aukera bat, ez dela transpertsona guztiek hartzen duten bidea. Irakurketa hori egiteko, imaginatzen dut, ez aipatu duzu zuretako aterki, odeiak ugari izan direla, erreferente edo baliabide falta, imaginatzen dut, handia izango dela, ez? Horrelako goretan topatzen diren pertsonen kasuan lanketa bat egiteko edo sare batekin topatzeko edo zure burua eta zure bizitza norabidetzeko zentzurik positiboenean, esan egut horre galdua, baina irabazteko zure bizitza daukazu eta zure nortasuna eta ondorioz pauso bat aurrera egiteko. Guztiz adozen, nire ustez erreferenteak bizitzako esparru guztietan mundu guztiarentzat dira ezinbestekoak hori jakiteko, ulertzeko gure burua eta ikusteko islatuta beste pertsona batzuen errealitateetan eta bar, gertatzen da beti bezala pertsona cis hetero, txuri, gorputz hegemonikoa duten pertsonek badituzte referente pilo bat, gure errealitatea, guk ditugun referente guztiak izaten dira, ez? Gehien bat berdin zait komunikabideetan, gure bizitzan, orokorrean, eskolan, esparru guztietan, hegemonia hori izaten da, ez? Orduan, hortik ateratzen garen mundu guztiak egin behar du lan ekstra bat erreferente horiek bilatzeko. Zorionez eta zoritzarrez internetek baliabide pilo bat ematen dizkigu gaur egun, niretzat sare sozialak, plataforma audiovisual guztiak izan dira ezinbesteko informazioa bilatzeko, porque goten nire kasuan behintzat eta komentatu denean beste transpertsona batzuekin dago momentu bat de behar duzula informazio pilo bat eta egiten duzun bakarra da zuretzen egon YouTubeko bideoak ikusten, jendeak nola transizionatzen duen eta ez, bihurtzen da pizka bat zure obsesioa ere. Eta gero egia da hori oso ondo dagoela eta niretzat garrantzitsu izan dela, baina gero ere hurbileko jendea ezagutzea, tangiblea den jendea ezagutzea ere garrantzitsua dela. Nire kasuan, eta asko komentatu dugu, landa eremuan zailagoa bihurtzen da hau, alde batetik jende gutxiago gaudelako, eta bestetik sexilioa deitzen diogun horrek badituelako ondorio potenteak zentzu horretan, normatik ateratzen den jende askok jotzen du hirira errezagoa delako, anonimoagoa zererako, jende gehiago topatuko duzulako, orduan landa eremuan bizi garen, eta hori Laudio edo eskualdea ez, baina ni Laudiokoa naiz, Laudio ez dela herri txiki bat berez, hala ere, hegemonia da, eta beti jo izan dut nera Besarotik Bilbora Gasteizera beste realitate batzuk ezagutzera, porque referenteak behar ditugu. Hala ere, hirian ere, ez da hegemonia ez dagoela, baizik eta burbuja batzuk sortzen direla, ez, normatik kanpo dagoen jendearekin, eta errezagoa dela horiek identifikatzea eta horietara jotzea. Uste dute referenteak super garrantzitsuak direla. Eta, kasu honetan, esan behar dut, nire referente guztiak batez ere plataforma audiovisualetan erderaz izan direla, eta nire ustez garrantzitsua dela ere gure realitatera ekartzea, euskaraz ere sortzea horrelako, orain grabatzen ari garen honetan edo aiaraldea komunikabideak ematen duen aukera hori ere hartu behar dugula eta euskarri horiek sortu, eske gure realitatea normatik kanpo gauden horretan ere erdera edo espainola bada norma bat eta hor ere kanpo gaude eta horiek sortzea iruditzen zait como gurera ekartzea super ezinbesteko. Eta jarraitzea gu ere erreferente izaten atzetik datorren jendearentzat. Horretarako bere bizikoak dira, ez? Relatoak, esperientziak, partekatzeak ere bai, esan bezala ez, gauza sinpleak direlako
azaletik begiratuta ulertzeko, ez? Koloreak zuria eta beltza, emakume eta gizonezkotik harago 80.000 kolore daude, eta generoekin zagatik ez irakurketa hori sozialki, ez dakit, hizkuntza esparruetan, kirola, kultura, nahi adina eremuetan egin orduan. Puntu horretara iritzi arte, jendartea bide luzea dago egiteko, eta zuk aipatu duzu lehenago zenioen, ez? Momentu honetan, transizio prozesu batean zauela, gorputz bakoitza, helmuga bakoitza, bide bakoitza, oso ezberdina dela, bakoitzak erabakitzen duela nola ez hori, baina ez dakit gaur egungo osasun sistemak zenolako kinkan jartzen duen, zenolako laguntza edo prozesu horiek garatzeko modurik dagoen? Bai, gauza, nik adibidez, nire adibidea jarriko dut. Esan dute hori hormonazioaren autu hartu nuela, eta beste alde batetik mastektomia egitearena. Nire adibidea dietik tiraka, nik adibidez publikatik egin dute testosteronaren ibilbidea edo egiten ari naiz, baina bestetik mastektomia buelta asko eman ostean, mastektomiaren bidea pribatutik egingo dut. Zergatik, bitu, alde batetik daukagu, guk erkidegoan, kasu honetan, badaukagu UIG deitutako unitatea Osakidetzan, dela Unidad de Identidad de Género, daukagu bakarra erkidego osorako, dago kasu honetan Gurutzetako ospitalean, bakarra dagoela esaten dudanean horrek implikazio pilo bat ditu, alde batetik pentsatu, niri adibidez ez aita inurrun geratzen, esan nahi dut, niri gurutzetara joatea niri ez dita inbeste implikatzen horrek, baina esan nahi dut, erkidegoan bizitzen jende guztiak tiratu behar du gurutzetara, horrek suposatzen duen karga ekonomiko, logistika kargarekin, horrek ez du bat ere errazten bidea, eta gero supersaturatuta dagoela daukagulako bakarra erkidegoan bizi garen transpertsona guztientzat. Hori alde batetik. Horrek zer esan nahi du, mastektomia bat egin nahi baduzu, zirkuitu horretan sartu nahi baduzu, berdin da ebakuntza egiteko, hormonatzeko eta bar, Osakidetzan gertatzen, beste esparruetan gertatzen den bezala, itxaron zerrendak nahiko desesperanteak dira. Gero, genero unitate honek ez du kontemplatzen pertsona bitarrak existitzen garenik. Honek esan nahi du, emakume edo gizon trans bat izan behar zarela, eta bi aukera dituzu, kasu horretan pertsona bitarra bazara, edo pasar por el aro eta antzerki bat, performance bat egitea, zure genero identitatearena, nire kasuan gizon oso gizon bat naizela, eta edo beste alde batetik, desafiatu pizka bat sistema hori, baina horrek esan nahi du eta ezagutzen ditut kasuak, sistema horretatik kanporatuta izan zaitezkela edo kuestionatuta eta bide asko zailagoa bihurtzen zaizula. Nire kasuan erabaki nuen performance hori egitea, baina horrek suposatzen du emozionalki prest egon behar zarela. Bueno, emozionalki eta que no la puedes cagar, esan nahi dut, egin behar duzu oso ondo antzerki hori, eta no salirte del guion, ez? Eta nire kasu, emozionalki zer da zure identitatea traizionatzea, zure hainbeste denbora eraikitzen egon zaren identitate horretatik ateratzea sistemari men egiteko, eta antzerki hori egin behar duzu, ondo atera behar zaizu, eta gero gertatzen da, adibidez, erabakitzen baduzu ez hormonatzea, baina ebakuntza egitea kuestionatu izango zara, gero legeak esaten du gaur egun ezin zaituztela egin pasa psikiatriatik, baina pasatu behar zara berdin, ni psikiatriatik pasatu naiz, aurretik diagnostiko psikiatriko bat baduzu beste gai batzuengatik, kuestionatuta izango da zure identitatea, eta gero hori nik privilegio puntu batetik abiatzen naizela, nire egoera irregularra delako paperen, hemen jaio naizelako eta ez dut inolako trabarik izan kasu horretan, pertsona argal bat naiz, eta bar. Esare bat daukan nire inguruan, eta bar. Hala ere, ze gertatzen da, mastektomien kasuan,
emaitza nahiko kuestionableak daudela ebakuntza horrekin Osakidetzan, pues, alde batetik transpertsonen bizitzek ez dutelako asko inporta kasu honetan, eta bestetik ez dagoelako baliabiderik sistema publikoan beste esparruetan gertatzen den bezala. Orduan gauza hori guztia kontuan izan da, azkenean erabaki nuen pribatutik egitea, horrek suposatzen duen karga ekonomiko superagundiarekin, eta emozionalki ere buelta asko eman behar izatea badelako alimentatzea sistema pribatu hori, eta horratzen dago guztia. Orduan, bueno, nire kasuan sortea izan nuen kriston sarea daukadalako atzean, eta erabaki genuen modu kolektiboan aurre egitea karga ekonomiko eta karga ekonomiko hori batez ere. Sortu genuen txaotitis dinamika, modu kolektiboan antolatu genuen jaialdi superpolita hemen eskualdean, eta, bueno, izan zen gure espektatibak guztiz gainditu genituen bai ekonomikoki bai saretze horrekin, jende pilo bat animatu zen, egitarau superpolita geratu zen. Gure helburua doblea zen, osea bikoitza zen kasu honetan ekonomikoa alde batetik, evidentemente, eta bestetik batez ere, pues landa eremuan eta gure eskualdean eta hiritik kanpo sare horiek sortzeko espazio bat irekitzea. Eta oso potente izan zen, eta gainditu genuen, espero genuen, hasiki pozik alde horretatik. Txaotitis ekimena egin zen, Laudioko Horbeko etxean, ziurrenik mugarri ere bai izango dena, gutxienean edo behinik behin eskualdeko mugimendu feministaren historian, eta buru ekonomiko eta zaretzekotik harago sozialki ere bai bestelako etapa edo erdigunean dagoen eguneroko behar bat mai gaineratu zuena. Bai, guztiz, gaur egun daukagun egoera komplikatua, ez dakit nola zabaldu meloi hau, baina feminismoa gure etxea izan den horretan eta baden horretan daukagun egoera komplikatua trans gai honekin, uste dut oso larria dela, badakigu TERF mugimenduak kriston gorakada egin duela azken urte hauetan, eta uste dut gure feminismoan sinisten dugun horretan posizionatu behar garela, egin behar dugula aurrera, eta gure herrietan problematika hauek ere zabaltzea, eta esparru hauek zabaltzea, ez da bakarrik feminismoan dagoen gai honi eusteko, batez ere badakigulako beste identitate disidenteak. Ez da izan behar transpertsonentzat bakarrik errefugio gune bat moduan, identitate disidenteak orokorrean hartzen baditugu, uste dut landa eremuetan hasi behar garela sortzen horrelako esparruak, jende askok behar dugu horrelako esparruetan mugitu, eta gero, normaren baitan, ez dakit zer den normaren baitan bizitzea, porque oso jende gutxi egia esan da, hasten behar duzu superzurrun norma oso zaila da horri jarraitzea, baina egia da, igual gai hauetatik pizka bat kanporago dagoen jendea bere egunerokotasunean, espazio hauek sortzen ditugunean eta komunikabaidetan zabaltzen ditugunean, eta bar, ostras, jende horrentzat ere, erreferente hauek izatea eta ikustea gu ere existitzen garela eta hemen gaudela eta gonbidatuak daudela ere gure gana etortzea eta joder, denon lana dela gauza hauei aurre egitea, pues horrelako espazioak sortzea iruditzen zait ezinbesteko. Eta bai, mugarri izan daiteke eta igual horrelako dinamikak sortzen ditugunean ere ematen dugu pie jarraitzera. Ez guk konkretuki, baina jendeak indarra hartzera eta joder, hemen gaudela eta aurrera egin behar dugula. Bai, edo kaso egoteko tokia edo egoteko modua topatu ez duen pertsona horrek zaindua, aitortua eta respetatua izango den gune bat sentitzarena, egun batez baldin bada ere, ez imaginatzen dudalako gabezia afera edo arazo hori ere badagoela, zer da espazio zaindu edo seguru bat edo zein pertsonarentzako, eta are
barne zein kanpo, zein korporalki edo vitalki trantzizio prozesu batean dagoen. Guztiz ados, iruditzen zait, espazio seguru bat bermatzea egunean, iruditzen zait ezinezkoa, iaia, edo zein, guk txadotik zen, jarri genituen medio guztiak, baina ziurazki ez da inoiz egunean espazio seguru bat izango inorentzat. Baina, badaude espazio seguruagoak eta espazio ez seguruak hain direnak, eta bertan atera genuen meloi hori ere, ez? Nola egin dezakegun gure eskualdean edo herrietan bermatzeko aisialdi, espazio seguruak daudela, ze naiz eta horrelako burbujak sortu eta ezinbestekoak direnak gaur egun gure gizartean, gaur egunerokotasunean danak bizi gara herrian, oso zaila da hirira ez tiratzea eta nola egin dezakegun herriak ez usteko eta hiriak ez betetzeko, ez? Esan behar dut igual pesimista da, baina ez ginela heldu soluzio magiko batera, baina horretaz behintzat hitz egitea garrantzitsua dela eta jarrituko dugula buelta bat ematen eta referenteak sortzen, bai, guztiz. Jende hartak eta jende guztiak eskartuko ditu alako bizipenak eta ekarpenak ere. Bai eskatu nahiko genizukena da, belaunaldi berriei edo ez berriei, esan egut, edo noiz izan daiteke garai egokia pauso bat emateari begira, ez? Zuk zure bizipenetatik ze mezu helarazi nahiko zenioken pentsatzea, bai beste galdera zail bat da, baina ziurrenik eskertuko dugula guztiok. Alde batetik, errealitate bat da, edo pentsatu nahi dut, naiz eta, gero komentatuko dut, baina errealitate bat da, behintzat gure inguruan, geroz eta aurrera pausu gehiago ematen ari garela, eta hori ezin dugula perspektibatik galdu, borrokan jarraitu behar dugu, eskuina dago kriston gorakadan, instituzioetatik ere, beldurgarria da dagoen egoera, kalean ezin dugu galdu hori begibistatik jendea jipoitzen jarraitzen dutela, erailketak daudela, gure bizitza oso zaila dela, eta bar. Baina esango nuke nire bizitzan behintzat garrantzitsuena izan dela eta oso astuna gara, baina sareak sortzearena. Mundu guztiak ez dauka aukera berdina sareak sortzeko, argi dago, baina ezinbestekoa iruditzen zait, eta kasi soluzio bakarra gaur egun. Egia da, jarraitu behar dugula borrokatzen, bizigaren sistema honetan instituzioek daukatelako kriston pisua, eta horiek eraldatzeko, eta jarri behar diegu, borroka ere bideratu behar dugu horretara, baina gure artean zaintzea eta sareak sortzea eta sareak bilatzea eta ezinbestekoa iruditzen zait. Orduan pertsona horiei esango nieke sareak sortzeko eta sareak bilatzeko eta borrokatzeko. Eta beste pertsona guztiei hemen gaudela eta borrokatzen jarrituko dugula. Guri guztiei dagokigu realitate berriak eraiki, batez ere ditugunak deseraikitzea eta zentzu horretan antolatuta edo babes sare horietan kokatzen ez den norbanako horiek ere izango dutela zeregina. Esate baterako zure ustez nola doze ekarpen egin dezake? Argi dago, esan dut hasieran esan dut transbizitzak edo berdin zait identitate disidentien bizitzak ez dira identitate disidenten problema, hau gizarte sistema oso egituratu baten arazoa da, eta bar. Zer egin dezaken edonork da, berdin zait desde lo más basiko komilla artean dela entzuten duzunean zure ondokoak transfobada bat botatzen duela, violentoa izaten ari dela edozein identitatearekin, igual pausu bat aurrera eman aldozula zure privilegiotik eta hori moztu, berdin zait, gero eskala handiago batean, eskoletan lan egiten duen jendeak, tabernetan gertatzen direnean gauzak,
behar zaituztegu, eske ezin dugu bakarrik ezer egin. Eta, batez ere, identitate disidentei ahotsa eman, espazioak utzi eta pausu bat atzera, batzutan pausu bat atzera eman behar dela. Hori argi izan. Eta espazioak utzi, besteei ere. Gogo eta horiekin geratzen gara ez, genero disidentiekin agian problema daukaten pertsonak beste guztiak izan gaitezkela ez dugulak ulertzen egoera eta realitate horiek egon badirela eta izan badaudela eta egon behar dutela. Bai, guztion txolopotea eta arazoa da, argi dago. Eta sistema honek batzuei bestei baino gehiago, baina guztiak gaitu oprimituta, ez dakit nola esan beste modu batean, baina ez dela bakarrik pertsona batzuen arazoa, argi dago. Denok garela azkenean ez, kate sistema honetan kateatuta gaudenak eta kate horiek askatzeko edo lotzeko. Bai, ez dugu ahaztu behar, kate batzuek, beste batzuek baino min handiago ematen dutela, eta hori argi izan behar dugu ere, porque gure privilegioen ez dakit nola esan, gure privilegioak ere kontuan hartu behar ditugu, eta ez gaude mundu guztia ez dago puntu berean, baina sistema itogarria dela mundu guztiarentzat argi dago.